ongi etorriak saio berri batera, gaur irailak 16 astelena elkarrizketa bakarra izango dugu. Oibarko ikastetxe publikoan D eredua ezartzeko eskaera egin dute 8 familiek eta honen inguruan hitz egiteko familia horietako parte den Ekaitz Mateorekin egongo gara hizketan. Baina honekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1922an, Jesus Maria Leizaola atxilotu zuten Euskal Unibertsitatea nahi dugu afixa eramateagatik. Urte batzuk geroago, 1973an, Victor Jara musikaria hil zuten Txilen, bortizki torturatu ostean. Egun berean, baina 1982an, Sabra eta Xatilako sarraskia hasi zen Libanon, 20. mendeko krimenik izugarrienetakoa. Eta bukatzeko 2008 urtean EAE-ANV alderdia legez kanpo utzi zuen Espainiako Auzitegi Gorenak. Errepasatu dezagun aste honetarako agenda. Astelenean, zer da ezkutuan duzun hori liburuaren aurkezpena egongo da Katakraken. Maider Gartzia de Bikuña gurasu.eus egitasmoko kolaboratzailea da. 20 urte daramatza sexu heziketetan lanean eta aspalditik zuen ideia aurrei zuzendutako liburu bat egiteko. Zer da ezkutuan duzun hori da emaitza. Arratsaldeko 7etan Katakraken egingo du aurkezpena. Asteartean Trivia Laba egongo da Labagunean, Iruñan. Ikasturtea abiatzeko jokoarekin dator Laba. Trivia Laba. Banaka, binaka, taldeka nahi bezala partu hartu daiteke. Ongi pasatzeko gogoz arratsaldeko 7etan da hitzordua. Asteazkenean Ezpalak taldearen kontzertua egongo da. Ezpalak taldeak kontzertua eskainiko du musika aretoak kalean programaren eskutik irailaren 18an, Basotxoan, Kanaia aretoak antolatua. Ostegunean, Labea bakarrizketa probalekua izeneko bakarrizketa egongo da Labagunean. 5 komiko profesional zein hasiberriek amaitu gabeko txisteak probatuko dituzte hilean behin. Behinat Iturbek aurkeztuta Laba izango dute bakarrizketa probaleku. Lehenengo saio honetan Lander Barona, Leo Bueriberi, Inisio, Ander Malbadi eta Maria Blanco izango dira oholtzan, arratsaldeko 7etan 5 euroan. Ostiralean, Amoranteren kontzertua egongo da Labagunean. Ibar Urizar Amorantek kontzertu akustikoa egingo du Laba elkartean. Arratsaldeko 7etan igoko da musikaria oholtzara. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, Nafarroak 54 industria ditu, 250 langile baino gehiagorekin. Enplegatzaile handienetako 12 nekazaritzako elikagaien sektorekoak dira eta 10 automobilgintzakoak. Beste 22 konpainietatik 8 makina fabrikatzaileak dira. Argazki nagusian, 2 zezen eta mutil bat lurrean ditugu. Titularrean, Zangotzako entzierroan sustoa egonda. Beheko argazkian, Maite Esparza, Carlos Pérez Conde, Ana Blasco, Reyes Ilintzeta, Jorge Nagore, Carmele Jaio, Javier Armentia, Ana Velasco, FL Txibite, Aingeru Espalza, Maite Pérez Larumbe eta Paco Roda ditugu. Titularrean, itzuli dira gure zutabegileak. Eskuineko berrietan, alde batetik, Moncloak ukatu egin du Maduroren aurkako azpijoko batean parte hartu izana. Beste alde batetik, Floridan Trumpi tiro egin nahi zion gizon bat atxilotu dute. Jarraian, 80.000 ardi inguru bazkatuko dira datozen hilabeteetan bardeetan. Gainera, Osasunak lehen puntuak lortu nahi ditu gaur Ballekasen. Azkenik, Iruñagares patinaje maratoia Nolan Bediafentzat. Diario de Navarraren titular nagusian, 2 nafar hil eta beste 16 erreskatatu dituzte Aragoiko Pirinioen udarik txarrenean. Guztira 5 nafar hil dira mendian aurten. Argazki nagusian, artzain batek artalde bat laguntzen du bere txakurrekin. Titularrean, Trashumantziaren egunsentia.
Artaldeak bardeetan sartu ziren zakarraztelutik neguko larreak bilatzeko. Eskuineko berrietan batetik 55.000 nafar elektrikoz aldatu dira aurten. Bestetik Nafarroako zigilua duten garabiar familia sakratua amaitzeko. Jarraian, udazkenerako programatutako 50 kontzertuen doinuan. Goiko berrietan alde batetik zangotzak etorkizunari begiratzen dio haurraren egunean. Beste alde batetik osasunak lehiaketari ekingo dio berriro. Amaitzeko Garesko patinaje maratoiak errekorrak hautsi ditu. Gara egunkariaren titular nagusian amnistia legea ezarri diote Bilbon egindako protesta bati. Bizkaiko probintzia auzitegiak amnistiaren legean oinarrituta Bilbon Kataluniarekiko elkartasuna adierazteko eta errepresioaren aurka egindako protesta batean epaia baliogabetu du. Argazki nagusian, Boris Ekaitzak Europa erdialdea eta ekialdea anegatzen ditu. Boris Ekaitzak gutxienez 5 pertsona hil ditu Errumanian, 2 Polonian eta 1 Austrian, eta uholdeak eta ebakuazioak eragin ditu Eslovakian eta Txekiar Errepublikan. Erdiko berrietan, goikoan, Angela Murillok erretiroa hartu du 31 urtez jarraian exabrupto jarraitua egin ostean. Behekoan, Pedro Martín Barrajon psikologoaren hitzetan, suizidioa bakardade ekintza izan ohi da. Eskuineko berrietan, Clara Rouget eta Aritz Alberdiren hitzetan, udalek eman ahal dituzte erantzun konkretuenak. Beheko berrietan, batetik Arabako Errioxako ardoaren salmentak 4,4 jaitsi dira, mundu osoan behera egin duen testuinguru batean. Bestetik, bandera errekorra Urdaibairentzat San Juan eta Zumaia jatorrizko lekura itzultzen diren bitartean. Bukatzeko Williams anaien beste erakustaldi batekin irabazi dute zurigorriek Kanariar urarteetan. Euskal Herria irratiaren titular nagusian Ibai Azkonaren hitzetan, nire torturaren aitortza aurrepauso txiki bat da, baina oraindik 100 tortura kausu daude aitortu gabe. 2008an Fernando Grande Marlaska epaiaren aginduz atxilotu zutenean Ibai Azkonak pairatu zituen torturak aitortu ditu Nafarroako gobernuak. Euskal Herria irratian pausu honek suposatzen duena azaldu du Azkonak. Eskuineko berrietan, goikoan Bilabesa geltokien irisgarritasuna hobetuko du Iruñeko udalak. 11 plataforma aurreratu eraikiko dituzte mugikortasun arazoak dituzten bidaiariei sarbidea errazteko eta Bilabesen trafikoa arintzeko. 3 hilabetetan bukatuko dituzte obrak. Behekoan, estatuaren indarkeriaren beste 3 biktima aitortu ditu Nafarroako gobernuak. Guardia Zibilak eraildako Miguel Iturbidek eta Espainiako poliziaren eskutan torturak pairatu zituzten Felix Jimenezek eta Ibai Azkonak jasoko dute aitortza ofiziala. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, astelena, hodeigune batzuk egongo dira. Eguraldi eguzkitsua nagusituko da, baina asteburuan ez bezala Kantauri isurialdean eta batez ere kostaldean behe-hodeiak sor daitezke eta gainerako tokietan goi-hodeiak agertuko dira. Haizeak iparraldetik eta ipar-ekialdetik joko du eta tenperatura maksimoak 20-21 gradu ingurukoak izango dira. Goizean goiz hotz egingo du, bereziki barnealdean. Asteartean hodeiak ugarituz joango dira. Goizean, oro har, giro eguzkitsua izango dugu. Hala ere, egunean zehar, behe-hodeiak ikusiko ditugu, batez ere ipar partean, eta arratsaldean eta gauean barnealdera zabalduko dira. Haizeak ipar ekialdetik joko du goizean, eta temperatura maksimoak zertxobait jaitsiko dira. Minimoak aldiz igo egingo dira, eta gauean eta egunsentian ez du hainbesteko hotzik egingo. Kaixo, lehen esan bezala orain Ekaitz Mateorekin gaude. Kaixo, zer moduz? Kaixo, egunon, zer moduz? Bueno, pasaren ekainean 10 familiek eskatu zenuten Oibarren haurrezkuntza D ereduan irekitzeko, ezta? Eta zer gertatu zen? Bai, gertatu zena,
aurre eskolari buruz diozu, ez? Bai. Bai, hezkuntza departamentuak esan zigun, pues, aitzakiren bat bilatu zuten, espazio arazoak izango zirela, gero D eredua bermatzeko eskola berean. Eta hori zergatik? Ez dakigu zehazki zergatik, zer izango zen arrazoia, zeren eta hezkuntza departamentua ez da etorri Oibarrera, eskola ikustera, eta aitzakia bada, gero D eredua bermatzeko, akaso ez da ongo lekurik. Orain, Oibarreko eskolan ez dago D eredurik, bakrik daukagu A eta G eredua, eta arrazoia da, esaten zutena, zela, akaso, etorkizunean ez dela ongo bermatuta D eredurako lekua. Orduan horregatik ez dute aurreskola D ereduan ezarri. Eta orain, euskeraz edo D ereduan ikasi nahi duten familiek zer egiten dute? Duela aste bat edo bi egin dugu eskaera bat hezkuntza departamentuan 2000, hurrengo urterako D eredua irekitzeko Oibarren. Eta zergatik ikusten duzue beharrezkoa? Nora joaten dira haurrak orain euskeraz ikastera? Momentu honetan, Zangotzaldean ez dago D eredurik eskola publikoan ez da existitzen orain. Orain daukaguna da eta zerbitzu oso ematen du eta dena, baino ez dago posibilitaterik D eredua ikasteko eskola publikoan. Zangotzako ikastola kontzertatua da, ezta? Eta orduan ordaindu behar da euskeraz ikasteko. Bai, ordaintzeko kontua bai, baino baita ere da eskubidea, ez? Eskola publikoan ikasteko eskubidea daukagu euskaraz, eta posibilitatea eta aukera daukagu euskaraz ikastea Zangotzan, baino ikastolan. Eta badaude Oibarreko familia batzuk ikastolara ez eramateagatik ez dutela D eredu hori hautatzen eta gazteleraz ikasten dutela. Bai, orain pentsa Oibarreko ikastolan pasaden ikasturtean egon dira 39 ikasle. Baino aurten ja jaitsi da 25 ikaslera. Orduan, bai daude eskolan ikasten duten ikasleak, baino gutxiago dira. Eta egoera hau zer suposatzen du herriarentzat? Nola eragiten du euskaraz bizitzeko aukera horri? Bai, gauza da, hemen Oibarren eta Zangotzaldean, pairatzen ari gara biztanleria geroz eta gutxiago, geroz eta beheraka doala. Eta pentsa, adibidez, Oibarreko eredua, adibidea, da, duela 15 urte, 1000 pertsona inguru bizi ziren Oibarren. Eta orain, biztanleri 750 jaitsi da. Orduan, geroz eta aukera gutxiago, baldin badauzkate familiek eta biztanleriak, biztanleria beheraka joango da. Eta garrantzitsua iruditzen zaizue D eredu honen ezarpena landa eremu horren sustapenerako? Klaro, noski baietz, azkenean gobernuan eta parlamentuan eta horrelako lekuetan esaten da landa eremuetan nahi dutela sustatu biztanleria geratzea eta horrelako mila gauza,
eta azkenean, benetan lan egin behar denean hori bultzatzeko, pues ez da egiten, ez da bermatzen. Orduan, pues arazotxo bat daukagu hor. Eta zein izan da eskubideen behatokiaren papera honetan? Pues, asko lagundu gaituzte, oso harreman ona izan dugu, eta behatokiak baita ere Oibarreko udaletxeak laguntza eman digu, eta beste arlo askotan ere lagundu gaituzte. Eta aztertu dituzue beste herri batzuetan egoera berdina gertatzen ari dela eta haien laguntza jasotzeko edo elkarlanean aritzeko? Bai, adibidea aurten izan genuen ekainean aurre matrikulak egin ondoren. Matrikula aurre eskolaren D-ereduaren matrikula egin behar zenean, jaso genuenean hezkuntza departamentuaren mezua, ezeztatu egin zigutenean, gure sorpresa izan zen, udal askotan adibide hau gertatu dela, eta hezkuntz departamentuaren egiteko modu hau errepikatzen dela udal askotan. Larragan, egon zen, Mendigorrian, Lodosan, ez dakit, ez dut okertu nahi, baina leku askotan egon da jokatzeko modu hau. Eta herri hauetan haien helburuak lortu dituzte? Erdibana, Mendigorrian badakit lortu dutela, eta beste lekutan bai, baina urteen poderioz. Ez da urte batetik bestera lortu, baizik eta bultzatu egin behar dute, urte batetan esan diete ezetz eta urrengoan bai, edo urrengoan ezetz ere, eta urteen poderioz lortu dute euskara izatea udalean. Esan bezala, ekainean eskatu zenuten haur eskola bat irekitzea, eta orain eskatu zue D-ereduko lerro bat irekitzea, ez da? Bai. Zortzi familiek eskatu dugu, D-ereduan edugula euskaraz Oibarren. Eta bai, eskatu dugu zortzi. Kontutan hartu behar da, hori, udal o herri txiki hauetan, beste D-eredu lerro berri bat egotea, edo ikasteko beste modu bat egotea, oso garrantzitsua dela herriarentzat. Zeren adibidez, Oibarrekin harreman handia daukaten familia batzuk, ari dira pentsatzen Oibarrera etortzea, honek bultzatuko luke familia horiei, Oibarrera etortzeko. Ez dira Oibarren bizi, ez daudelako aukera horiek? Arrazoiak, bakizu familia bakoitzak arrazoi asko dituela, baina D-eredua egotea Oibarren herriari bultzatuko lioke, baina ikaragarri. Eta erantzunik jaso duzue, edo oraindik ez? Ez dugu jaso. Eta? Lanean hasi garela, hasi ginen pasaden urteko otsailean honekin, eta gure helburua da, hurrengo urtean aukera izatea, D-eredua izatea, Oibarren. Eta zer nolako, ze esperantza duzue? Uste duzue lortuko duzuela, ez? Bai. Gure esperantza da lortzea. Hortarako ari gara lanean, eta bultzatzen ari gara, bai udaletxearekin, eta bai inplikatuak gauden familia guztiek. Eta lortzen ez baduzue, zer egiteko prest zaudete?
Ez dakit. Hori nork daki, ez? Baina, bueno, gauza da, bultzatu behar dugula, eta alik eta gauza gehien egin behar ditugula, helburua lortzeko. Bueno, Ekaitz, bukatzeko, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun, edo zerbait ahaztu zaigun. Ez, nik uste ez dugula komentatzeko, baino ideia garrantzitsuena da, gure eskubidea dela ereduan eta euskara ikastea, eta baita ere herrien biziraupena sustatzea. Dira, bi gauza oso garrantzitsuak hemen Nafarroan, eta garrantzia izan behar duela edozein lekutan horrek. Hori da garrantzitsuena. Bueno, Ekaitz, mila esker gurekin hitz egiteko ratutxo bat ateratzeagatik, eta lortzen ditu zuen helburuak. Zuei mila esker, guri ahotsa emateagatik, eta herri txikia garela, baino helburua da guri entzutea. Eta mila esker. Zuri, agur, ondo segi. Agur, ondo ibili. Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Ondo segi, agur. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.